Kaixo, hemen June Sumano eta Malen Fernandez aurkezteko gure kastinak. Hemen gabe berriro, jartzen gabe bairiko behinak ikusteko. Hemen zekin nahi etiran eta ero arbide. Zutna barbina dela, ni bea miñobia gonazela. Barkatu, ni zu miñobia naze. Bueno, a ver, txe, gozien piskatik atzian. Oso gaizki, urrengoa ja, aize, kotxina da hori. Venga, urrengoa. Bueno, ez da, bote, bote. Oso hona egin duzu, onartu eta zaude, tarri! Niko bila egin, niko bila egin ezakite, barkatu. Urrengoa, mesede, zer da hori, nola hausartzen zarete onera etortzea hori presentatuta. Agur! Kaixo, ni nahi hartu gara argazkilarik onera. Tu, torri, torri! Ni! Bai, arazik ateak ez ditut, bale? Osatu, eh? A ver, hola! Mira, ikusetu baitu ez zipolikia! Mira, mira! Atxia, atxia! Mira zipolikia, eh? Mira, mira! Hemen zuekin aurkezlerik oberenak. Klaro, zintzuk. Bino sumano eta Malen Fernandez. Bueno, gu hemen aurkezteko berreasunea, klaro. Eta orduan, pues, guga aurkezleiko denak Real Sociedadekoa, futbolana eta besteak. Bueno, bukatu da saioa. Eta, bueno, ikusi duzuten bezala hau izan da gure kastina. Agur. Itzuli dira.